Gaur asteartarekin bilduko dira negoziazio mailan patronala eta LAB, UGT, ELA eta Comisiones Obreras sindikatuak. Azken greba egunean ohartarazi zuten negoziazioan hitzarmenduin bat adosten ez bada astebeteko grebara deituko dituztera langileak. Azaroaren 28tik abenduaren 2. Sindikatuek ohar bateratu batean ohartarazi zutenez ez daude ados negoziazioa egiteko moduarekin eta ez dute onartuko ez baldintzak okertzea, ez da erosteko uharmena galtzea ere. Haien arabera oso arrakastatsuak izan dira azken egunotako mobilizazioak. Hala ere beharrezko ikusten dute patronalaren gaineko presioa handitzea, bai mailan, bai kaleetan eta pasaden astean iragarri zuten kaleetan mobilizatzen eta borrokan jarraituko dutela patronalarekin hitzarmenduin bat lortu arte. CEBek Bizkaiko patronaleko presidente Carolina Pérez Toledok berriz esan zuen sindikatuek antolatzen dituzten mobilizazioak beste garai batekoak direla eta gaineratu zuen datozen asteetan egingo diren hauteskunde sindikalen testuinguruan interpretatu behar direla kalean irudikatzen ari diren gatazkak. 6 greba egun egin dituzte dagoeneko Bizkaiko metalaren sektorean. Uda aurretik egin zituen 3 eta pasa diren 2 asteetan berriz azken 3. Arratsaldeon guztioi, Bizkaiko metalgintzako sektoreko langileen erosahalmena bermatzea ezinbestekotzat jotzen dute sindikatuek. Hala ere aurreko bileran patronalak gehienez jota 10% soldata igoera proposatu zuen 4 urteetarako sindikatuen arabera. Eskaintza horrek ez du bermatzen erosahalmenean galerarik ez izatea. 11 hilabete daramatzate lan ituna negoziatzen eta gaurko bilera mugarria izan daiteke negoziazioaren soka estutu edo aska dezakelako. Gainera azken 3 greba egunetan tentsioa igo zuen ertzaintzaren jarrerak eta greba arrakastatsuaren ostean sindikatu guztiek iragarri dute mobilizazioak gogortzeko prest daudela. Entzun jarraian Mikel Etxebarria Elako industria arduraduna, Iratxe Azkuelabeko industria arduraduna eta Unai Orbegozo Comisiones Obreras sindikatuko prentsa arduraduna. Bide horretan aurrera pauso zehatzik ematen ez baldin badira, aste bateko grebaragoaz, hortaz, ikusiko dugu. Patronala ze jarrera ekartzen duen bilerara. Sektorearen mezua argia izan da eta argia da. Borrokatzeko prest gaude eta sektore osoa borrokatzeko prest dago. Bilerak ez bada emoten, evidentemente, elak itxuta postu, konfliktu eta grebak areagotzi, Arratsaldeko 3:30 bilduko dira sindikatuak patronalarekin eta oraingoz jakina dena da patronalarekin hitzarmenduin bat adosten ez badute astebeteko grebara deituko dutela sindikatuek. Iker Casanova Euskal Herria Bilduko legebiltzarkidea izan da gaur gurean gonbidatu nagusi gisa eta berak halaxe iritzi dio 52.000 langileri eragiten dien lan hitzarmenaren negoziazioaren egoera honi. Hala gogor dago, arlo honetan eta orokorrean azken urteotan patronalari politikatik eman zaio eskatzen zuen guztia maila guztietan eta arrotuta dago, gotortuta eta gogortuta dago eta horri aurre egiteko pulso bat aktibatu egin da, ez? Zorionez Bizkaiko metalean bai aurreko negoziazio prozesuan, bai oraingoan artikulatu egin da borroka nahiko zabala, ez daude sindikatu guztiak bateratua, baina guztiak bentsat aldarrikapen antzekoen inguruan artikulatuta daude, eta espero dugu deseagarria izango zen arratsaldean akordio batera. Beste lan gatazka batzuei erreparatuta aurten bigarren aldiz mugagabeko grebara deitu dituzte Euskal Herriko garraiolariak eta dorren igande gauerditik aurrera arrakasta izan zuen martxoko deialdiak Bilboko portuan batez ere, baina ikusteko dago zer gertatuko den oraingoan orduan ez bezala, protestekin bat ez egitea erabaki baitu garraiolari autonomoen erakunde handienak, 3, Jon Altuna, 3 sindikatuko bozeramailea. Gobernu edo administrazioaretik agindu ziren hainbat gauza, eta, zeia eta hauetan ez dugu ikusi, orduko afera edo arazoa konpondu diranik, sortu diranik, gure aldarrikapenak aztertzeko fororik, edo, asko ez aldatu egoera.
Espainiako barne ministro ohi Jose Barrionegok El País egunkariari egindako adierazpenek hautsak harrotu dituzte eta Felipe Gonzalezen garaiko gerra zikina plazara ekarri dute berriro ere. Elkarrizketak badugu berritasunik, Barrionegok aitortu baitu berak agindu zuela Jose Maria Larretxea errefuxiatua Hendaian baitzea eta hori ez dator bat bere garaian adierazi zuenarekin, baina horrek baino gehiago berriro ere Galen ekintzak justifikatu izanak eta haren hitzei darien impunitate itzalak puztu dute polemika. Barrionegoren adierazpenek erreakzio soka luzea eragin dute gainera. Eragile askok uste dute estatuaren indarkeria terrorista justifikatzen dutela. Artean, Foro Sozial Iraunkorrak gutun bat igorriko dio Pedro Sánchez Espainiako presidenteari. Eragile politikoek esandakoei erreparatuta berriz, PSeko idazkari nagusieneko anduezak gaitzetzi egin ditu esandakoak. Esan duenez, adierazpen onartezinak dira demokraziaren eta zuzenbide estatuaren aurkako gertakari larriak eta nazkagarriak justifikatu nahi dituztelako eta gehitu du bidegabeak direla biktimei min ematen dietelako. Ordea, EAJak eta Euskal Herria Bilduk eskatu dute Espainiako presidentetza ministro Felix Bolañosek agerraldi bat egin dezala Jose Barrionegoren hitzen inguruan. Estefania Beltrán de Heredia senatari jeltzaleak galdetuko dio ea legitimoak eta demokratikoak iruditzen zaizkion eta memoria demokratikoaren legeak jasotako batzordeak ikertzeko modukoak iruditzen ote zaizkion. Euskal Herria Bilduk berriz ministroak Kongresuko Konstituzio batzordean parte hartzeko eskatzeaz gain, Barrionego ere agertzeak galde egin du. Gaian Nafarroko parlamentura ere iritsi da, baina alderdi politikoak ez dira ados jarri adierazpenaren edukietan eta PSNek gero abaik eta ezkerrak aurkeztutakoa eta Euskal Herria Bilduk proposatutakoa ez dira aurrera atera. Eta gai zaldatuta Euskaraldia joka dugu, heldu den ostiralean azoraren 18an hasiko da eta ariketan parte hartzeko deia egin dute astearte honetan ekimenaren antolatzaileek eta jendarteko arlo ezberdinetako hainbat lagunek Donostiako Santelmo Museoan izen ematea erritmo onean doala aipatu dute ekimenaren koordinazio mahaiko kideek eta Euskaraldiaren 3. edizioaren masioa izango dela espero dute. Euskaraldia ez da euskararen aldeko kanpaina bat. Euskaraldia da hizkuntza ohituretan aldaketak eragiteko egitasmo bat, ariketa sozial bat. Denak bultzatzen gaitu urrats bat egitera. Eta horixe da aurten ere behin eta berriz azpimarratu nahi izan duguna. Zein izango da zure erronka aurtengo euskaraldian? Espainiako Kongresuak iragan astean bozkatu zuen kirolaren legea batzordean eztabaidatu ondoren EAJak bultzatutako zuzenketa batek bide ematen die Euskal Surf eta Pilota selekzioi nazioartean lehiatzeko, baina legeak beste hainbat gauza arautzen ditu, besteak beste zehazten du zer zigor jarriko zaien kirolariei Espainiako selekziora joateri uko egiteagatik. Zehazki arau hauste larrientzako 3.000 eta 30.000 euro arteko zigorrak jasotzen dira. Gainera, zabalik ikusten du klubak edo taldeak zigortzeko aukera horiek ez dituzten, beren jokalariak selekzioen esanetara uzten. Eguerdian Ander Martin Euskal Pilota Federazioko kiarekin egin dugu konexioa eta honek horrela iritzi dio aipatu zigorren aferari. Ikusten dugu, ez? Kontraesan handia dago, batetik esaten dabe Euskal Selekzioaren onarpena eta gero Espainiaren kontrakoa, orduan. Kontraesana dauz, ondino niko ez dut uste horri dana oso argi dagoen, eta argitu arte, tentu zibili behar gara ondino. Aldiz, lerroburuekin bukatu baino lehen nazioartean, Joe Bidenen garaipenaren eta Donald Trumpen porrotetik 2 urtera, Ameriketako Estatu Batuetako presidente demokratak agintaldiaren erdia betetzen duen honetan, azken hamarkadetako hauteskundetan gehien polarizatuak egingo dituzte. Gaur, inkestek diotena betetzera, alderdi demokratak Kongresuan daukan gehiengo murritza galduko du, senatuari eustea da orain beraz bertan itxaropena presidentaren alderdian
ondorio bat litzateke ordezkarien ganberaren zati handi bat 2020ko emaitzak onartzen ez dituzten Trump zalean izatea. Errepublikanoen diskurtsoa ekonomian eta inflazioan zentratu da, baina demokraten mezua larriagoa da. Demokrazia bera jokoan dagoela gaurko bozetan. Joe Bidenen garaipenaren eta Donald Trumpen porrotetik 2 urtera Ameriketako estatu batuetako presidente demokratak agintaldiaren erdia betetzen duen honetan azken hamarkadetako hauteskundeetan gehien polarizatuak egingo dituzte. Gaur inkestek diotena betetzera alderdi demokratak kongresuan daukan gehiengo murritza galduko baitu. Ondorio bat litzateke ordezkarien ganberaren zati handi bat 2020ko emaitzak onartzen ez dituzten Trump zalea izatea. Astearte honetan ospatuko dira Amerikako Estatu Batuetako legealdi erdiko hauteskundeak. Ordezkarien kamera osatuko duten 235 kideak aukeratuko dituzte. Hauteskunde aurreko testuinguru honetan eta besteak beste eskoletan gertatutako tiroketak izpide, armen erabileraren eztabaida mai gainean jarri da. Batzuek diote erabilera eta salmenta kontrolatu beharko liratekela, baina beste batzuek ordea armak izatea eskubide konstituzionala dela argudiatzen dute. Demokratek auzia kongresura eramateko asmoa dute eta salmenta eta erabilera erregulatu nahi dituzte urtean 40.000 pertsona armen ondorioz hiltzen diren herrialdean. Honek noski errepublikarren artean nolabaiteko errezeloa sortu du. Ordea Irango parlamentuko 290 diputatuetatik 227 epaitegiei eskatu diete eriotza zigorra ezar diezaietela Mahsa Aminiren hilketa salatzeko protestetan parte hartu duten manifestariei. Halaber, Estatu Islamikoko talde terroristako kidekin alderatu dituzte. Astearteko lerroburuak horrela iritsi da eguneko argazkari heltzeko unea. Bizkaiko metalgintzako gatazkan egun erabakigarria da gaurkoa. Udazkeneko grebaldiaren ondoren berriro bilduko da lan hitzarmenaren negoziazio maila, hau da patronala eta ELA-LAB Comisiones Obreras eta UGT sindikatuak. Astebeteko grebaldia dago jokoan, izan ere Bizkaiko metalgintzako plataformak astebeteko lanuztarekin mehatxatu zuen, patronalak lan hitzarmen duina mahai gainean jartzen ez badu. Bizkaiko metalgintzako lan gatazkan egun erabakigarria da. Udazkeneko grebaldiaren ondoren berriro bilduko da lan hitzarmenaren negoziazio maila. Hau da, FEDEen patronala eta LAB, ELA Comisiones Obreras eta UGT sindikatuak. Plataformak astebeteko grebaldia iragarri du lan hitzarmen duina mahai gainean jartzen ez badu FEDEmek. Bide horretan aurrerapauso zehatzik ematen ez baldin badira, aste bateko grebaragoaz, hortaz, ikusiko dugu. Ea patronala ze jarrera ekartzen duen bilerara. Sektorearen mezua argia izan da eta argia da. Borrokatzeko prest gaude eta sektore osoa borrokatzeko prest dago. ELA bere aldetik ere mobilizazioak gogortzeko prest agertu da. Bilerak ez bada emoten, evidentemente, ELA kitxuta postu, konfliktu eta grebak areagotzi, ez? Bizkaiko metalgintzako sektoreko langileen erosalmena bermatzea ezinbestekotzat jotzen dute sindikatuek. Hala ere aurreko bileran patronalak gehienez diota 14% soldata igoera proposatu zuen 4 urtetarako. Sindikatuen arabera eskaintza horrek ez du bermatzen erosketa ahalmen galerarik ez izatea.
Eta FEBen mai gainera ekarri zuena izan zen berriro beste proposamen bat, alde batetik soldata igoretan erosalmena ez zuena bermatzen, eta gero beste alde batetik jarraintzen zuen mantentzen atzera pausuak malgutasunean, garantia miniman eta bajetan. Hala, bilera mugarria izan daiteke negoziazioaren soka estutu ala aska dezakelako. Eta patronari tokaengako benetan edukizan maitakin jarri, ez? Orain arte ez dau jarri. Bien bitartean, Bizkaiko patronaleko presidente Carolina Pérez Toledo uste du patronalen eskaintza ausarta dela. Hala baina benetako aurrera pausoak eskatzen dituzte sindikatuek. Orain arte 15 bilera egin ditugulako FEBemekin eta ez duelako oraindik seriotasunez ezer ekarri. Eta aipatu dugu dagoeneko ere garraiolariak grebara deitu dituzte igande gauaz geroztik martxoan ez bezala, oraingoan hiruk erabaki du protestarekin batez egitea. Deitzaileek salatu dute kostuen igoerak tarifan ez direla islatzen, Aira Durretak azalduko digu. Garrailarien plataformak grebara deitu du sektorea datorren igande gauretik aurrera. Aurten egiten duten bigarren greba mugagabea da. Martxoko deialdiak arrakasta handia izan zuen batez ere Bilboko portuan. Hala ere, momentuz, hiruk ez du erabaki grebarekin bat egingo duen ala ez. Ez dakit, asteburuan egingo da batzarra edo ez du erabaki, garrailariak ere eskatzen badute, batzarra egitea egingo dugu. Ziurrenik asteburuan erabaki hartuko dute, edo nola ere oraindik garrailarien arazo askok konponbide barik jarraitzen dute garrailari autonomoen sindikatuaren arabera. Gobernu edo administrazionetik agindu ziren hainbat gauza eta 6 hilabete hauetan ez dugu ikusi orduko afera edo arazoa konpondu diranik, sortu diranik gure aldarrikapenak aztertzeko foro horik edo asko ez aldatu egoera. Gainera, martxoan erakundeek hitzemandako hainbat neurri ez direla bete ohartarazi du hiruk. Adibidez, martxoan erabaki zuen Madrileko gobernuak garraiolariak erretiratu izateko laguntzak 10 milioitik 20 milioira pasatzea. Baina 2023ko aurrekontuan berri 10 milioi bakarri daude jarrita, ez balako gauzako ez ondo iruditzen. Hori bai, martxoko grebaen ondoren, bultzada bat izan zuten tarifak igotzeko akordioek. Izan ere, garrailaren eskaerak gutxienekoak dira. Garrailerak ez du asko eskatzen, baldintza du batzu lanerako, albada 60 urtekin erretiratzea, eta gero, jokabide makurren kontrola, Ordea, Ibermatikako Donostiako, Zamudioko eta Gasteizko langileek greba egin dute ELA, Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek deituta adi. Ibermatikako, Donostiako, Zamudioko eta Gasteizko langileek greba egin dute ELA, Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek deituta. Beharginen gehiengoak lanuzterekin bat egin du gainera sindikatuen arabera. Langile gehienak greban daude. Urtarrilean hasi zuten Ibermatikako hitzarmen kolektiboa negoziatzen, orain arte baina zuzendaritzak ez dituela baldintza duinak mai gainean jarri salatu dute. Egoera zein da, negoziazio kolektiboan gaude, hitzarmena negoziatzen ari da, eta urtarriletik hasita, azaroan gaude, eta orain arte enpresak ez du baldintza duinik mai gainean ipini. Urrian greba ditu zuten ere, baina bertan bera utzi zuten enpresak negoziatzeko borondatea erakutsi zuelako. Itzutzak izan ziren ala ere. Urrian greba egun bat deitu genuen, baina enpresak negoziaziorako konpromisoa hartu zuen eta 3 bilera egin genituen, eta horregaitik deskonbokatu egin zen greba. Baina 3 bilera ostean, baldintzak berdinak dira enpresak mai gainean ipintzen dituena. Egoera horrela 3 greba egunetara deitu dute ELAK, Komisiones Obrerasek eta UGTek. Soldaten igoeran KPItik azpitik ipintzen du, eta beste baldintza batzuetan ere,
ez da heltzen gure baldintzetara. Beraz, erabaki dugu 3 egun hauek greba egitea. Bestadetik, Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontuei helduta, Ekonomia eta Ogasuneko sailburuak eta bere taldeak 2023ko aurrekontuak negoziatzeko bilerak hasiko dituzte bihar, asteazkenarekin Euskal Herria Bildu, Elkarrekin Podemosu eta PP Ciudadanos legebiltzar taldeetako ordezkariekin bada bilkuraren atarian Euskal Herria Bilduk Jaurlaritzari egingo dizkion proposamenak eman ditu jakitera. Nerea Kortajarenak adierazi duenez, erabakiak hartzeko unea da, aukera politikoak eta ekonomikoak ematen baitira. Hala, Maialen Iriarte taldeko bozeramaileak gehitu du, Jaurlaritzak logika zaharkituarekin segitzen duela, esan duenez, aro aldaketan gaude eta epe laburreko neurri baliatiboak hartzeaz gain egiturazko neurriak eskatzen ditu horrek. Egun bizitzen ari gerenari ezin zaio logika zaharretik erantzun, baina Jaurlaritzak logika zaharkitu horretan ainguraturik jarraitzen duela iruditzen zaigu. Bere aurrekontuak betiko eskemari jarraitzen diote, kontinuistak eta kontserbadoreak dira, esan genuen bezala, eta guri ustez hauek ez dira aro aldaketarako aurrekontuak, gainean ditugun ziurgabetasunak eta erronka handiak heltzeko balio ez duten aurrekontuak direlako. Guk aurrekontuak ez ditugu herri akordio bat bezala ulertzen, baina uste dugu balio behar duela aro aldaketa honetan herri bezala ditugun erronka handi horiei erantzuteko. Miren Gorrotxategik ere prentsaurrekoa eskaini du biharko bilerara zein asmo eramango dituen azaltzeko, hain zuzen ere datorren urterako aurrekontu proiektuaren inguruan Eusko Jaurlaritzarekin akordioa lortzeko borondatea duela argitu du gaur Elkarrekin Podemosiuk. Miren Gorrotxategik koalizioko legebiltzarrean duen bozeramaileak prentsaurreko batean iragarri duenez, Pedro Azpiazuk oposizioko 3 talderekin biharko deitu duen bilerara eskakizunen agiria eramango dute. Hala ere, orain arteko jarreran berretsi da Gorrotxategi aurrekontu proiektua ez dator bat egungo egoerarekin. Aurkeztu zaizkigun aurrekontuak zaigu iruditzen bat datozenik gaurko egunak eskatzen duen horrekin eta testuinguruarekin. Alde batetik ikusten dugu gobernuak nahiko propaganda egiten ari dela aurrekontu hauekin, titulariak ematen aurrekontu hauei buruz hitz egiten duenean. Esaten duenan adibidez, inoiz baino diru gehiago sartuko dela aurrekontu hauetan gastatzeko, gasto publikorako, eta 14.250 milioi izango direla, esanez, inoiz baino gehiago dela. Esan izan dugu aurretik ere, ez dela egia. Ordea Nafarroako gobernuak eta Euskal Herria Bilduk aurrekontuen 4. ituna sinatu dute jada legegintzaldiaren 4. eta azken kontu orokorrak dira honakoak eta Euskal Herria Bilduren abstentzioari esker ahalbidetuko dira. Ostiralean eman zuten akordioaren berri eta gaur Elmasaiz Ekonomia Kontseilariak parlamentariei aurkeztu dizkio Sandra Urra. Bai, pasaden asteari itxiera emateko Nafarroako gobernuko bozeramailea den Elma Saizek adierazi zuen Nafarroako 2023ko aurrekontu orokorren akordioa lortu dutela. EH Bilduren abstentzioaren bitartez ahalbidetuko dira eta alderdiak adierazi duenez nahiko lituzkeen aurrekontuak ez direnez pozik agertu dira akordio batera iritsi ahal izateagatik. Izan ere fiskalitatean desadostasun nabariak egon dira, baina azkenean proiektua aurrera darrai eta aurreikuspenen arabera abenduaren amaieran gobernuak bermatu du proiektua aurrera aterako dela. Fiskalitate arloan izan dezakegu zailtasun handiak izan ditugu adostutakoa lortzeko ere, ez gara gai izan bi aldeak sakoneko reforma bati ekiteko, eta lortu duguna izan da konpromiso batzuk, baina lehen esan dudan bezala pauso txikiak badira ere norabide honean daudela uste dugu. Es un proyecto de cuentas generales de Navarra y para Navarra, con más de 2.700 millones de gastos dedicados a salud, a la educación, a los derechos sociales,
Con casi 250 millones de euros destinados a políticas financiadas con los fondos europeos Next Generation, que van a ser, y de hecho son ya, palanca que va a empujar el cambio de modelo productivo que debemos llevar a cabo. Estoy convencida de que hoy a esta Cámara hemos traído el mejor proyecto de cuentas generales posible en el contexto actual. Gaizlatuta berriz, izan dugu inoiz izpide Arabako mahastiak sormarkaren estatutuak oraindik ez dira onartu eta geldirik dago izapidea. Urriaren 11an Eusko Jaurlaritzak baimendu zuen, behin-behinean orain, Europaren baimenaren zain Arabako Foru Aldundia, Eusko Jaurlaritza eta Abra biltzekoak dira sormarkaren araudia onartzeko. Urriko azken asterako zegoen aurreikusita bilkura, baina ez da gertatu. Era berean, Arabako Foru Aldundiko aldun nagusi, Ramiro Gonzalezek Errioxako Kontseiluari akordioa eta elkarrizketa eskatu dizkio. Urriaren 18an EAEko aldizkari ofizialak jaso zuen Arabako mahastiak zigiluaren behin-behineko baimena. Estatutuan merkaturatzeko ahalmena ematen die ardoa sormarka berriaren barruan zabaldu nahi duten upategiei. Hala ere, mahatz bilketa amaituta zegoenez, 2024ko uzta izango da izendapen berriarekin merkaturatuko den lehena. Baina hori egia izateko estatutuak onartu behar dituzte. Horretarako Eusko Jaurlaritza, Arabako Foru Aldundia eta Abra elkartu behar dira eta sormarka berriaren araudia onartu behar dute. Hasieran urriaren azkeneko asterako aurre ikusita zegoen bilera. Hala baina, Ramiro Gonzalezek, Arabako Foru Aldundiko ahuldun nagusiak, iragarri duenez, oraindik ez dira bildu, beraz ez da aurrera pausorik eman. No se ha producido todavía esa reunión, no hemos sido convocados todavía, no tenemos todavía una fecha prevista. Ingurumaria honetan aipatzekoa da Errioxako Kontseiluaren desadostasuna. Adierazi duenez sormarka berriaren aurka dago eta alduen neurri legal guztien bidez oztopatu nahi du. Eta hala izan da, udalbatza antolatu zuen EAEko aldizkariaren argitalpenaren ostean, eta errekurtso bat jarri zuen behin-behineko baimen horren aurka. Gauzak horrela aldun nagusiak hausnarketa egiteko deia eskaini dio. La insistencia en requerir del Consejo Regulador pues ese diálogo y ese acuerdo, de sentarse a hablar para ver cómo podemos avanzar por este camino. De momento, pues estos llamamientos no han tenido éxito, pero yo estoy convencido de que lo van a tener. Abrak berriz adierazi duenez, laster hasiko dira lanean eta bilduko dira sormarkaren araudia onartzeko eta behin-behineko baimena aurrera eramateko. Bestaldetik, Pirinioetako mendien omenez bizi den mendiaren alde lelopean egingo dute Lurramaren 17. edizioa. Mendiak etxalden eta laborarien bizi moduan duen garrantzia jendeari ezagutaraztea izango da aurtengo azokaren xede nagusia. Eta 11 telebista zuzenean izango da bertan Kanalduderekin batera. Ostiralean saio berezia eskainiko dugu Biarritzeko irati aretotik, beraz, arratsaldeko 8:00 9:00 piztu 11 eta bategin Lurramarekin. Bueltan da Lurrama Biarritzeko irati aretoan. Azaroaren 10-etik 12 ospatuko da laborarien azoka garrantzitsua. Pirinioetako mendien omenez, bizi den mendiaren alde izango da 17. edizionek hautatu duen leloa. Hala mendiko laborantza eta artzaintza jardueren gainen indarra egin nahi dute antolatzaileek. Bestalde laborantza eremuetako eta hiriguneetako biztanleriaren arteko lotura sendotzea izango du xedetzat azokak. Aurten berrikuntza gisa ostegunan hasiko da azoka. Ostirala azaroak 11 lehenengo mundu gerraren armistizioaren urteurrena izanik jaieguna denez Ipar Euskal Herrian merkatuak egun bat lehenago zabalduko ditu bere ateak, hala ikastetxe eta lizeoetako ikasleen bisite jaso ahal izateko. Egitarau zabala antolatu dute 3 egunetarako. Azokaren lehenengo egunean zer mendi bizi nahi dugu galderari erantzuten ahaleginduko dira. Biharamunean aurre historiatik egundaino jendeak mendian nola baliatu duen aztertuko du arkeologian doktoretza duen Pablo Martikorenak. Eta azokaren 3. eta azken egunean Artza, Otxoa eta Kabalin kanpoko hazkuntzaren arteko harremanen gainean arituko dira. Hain justu mendiak etxaldeen eta laborarien bizimoduan duen garrantzia jendeari ezagutaraztea izango da aurtengo Lurrama edizioaren xede nagusia.
Pirinioetako mendietan hazkuntza eta artzaintza dira jarduera nagusiak. Lurraldearen egitura eta baita nortasunaren ikuspuntutik ere garrantzi handia du mendiaren zaintza hartzeak. Hala nola garbiketa eta manteinu lanak bermatuz. Testuinguru honetan Amaikak Kanaldu Herri Telebistarekin bat egingo du eta ostiralean saio berezia eskainiko dute zuzenean Biarritzeko irati aretotik. Arratsaldeko 8:00 9:00 piztu Amaika eta bat egin Lurramarekin. Elkarrizketak, solasaldiak, erreportaiak eta gehiago zuzenean Miarritzetik. Euskaraldia hasteko 10 egun falta direla, herritarrek ariketa sozialean parte hartu eta izen emateko deia egin dute hainbat eragilek gaur goizean Donostian izen ematea.euskaraldia.eus gunean egiten ari dira, ahobizi eta belarri prestak. Herriz herri txapak banatzen ere hasiak dira adi. Egun besterik ez dira falta Euskaraldiaren 3. edizioa abiatzeko eta, nabaritzen da olatua iristear dagoela. Milioi bat pasatxo, Euskaldun gaitasuna egon badago, baina zailtasunak ditugu hizkuntza ohituretan eta erabilera aukeretan, ez? Hau da entrenamenturik onena, ez? Aurtengo Euskaraldia abiatzeko, beraz, gero eta tarte gutxiago dugu izena emateko eta lehenengo eta behin animatzea izena eman ez dutenei izena ematera. Euskaraldia ez da euskararen aldeko kanpaina bat. Euskaraldia da hizkuntza ohituretan aldaketak eragiteko egitasmo bat, ariketa sozial bat. Denak bultzatzen gaitu urrats bat egitera. Eta horixe da aurten ere behin eta berriz azpimarratu nahi izan duguna. Zein izango da zure erronka aurtengo Euskaraldian? Bada Euskaraldiaren testuinguruan, Pantaiak Euskaraz taldeak pantaialdia egitasmoa abiatuko du ostiralean. Azoraren 11:00 18:00 mota guztietako pantaietan euskarazko edukiak erabili, kontsumitu edo sortzeko erronka joko diete herritarrei. Bi helburu nagusi ditu ariketak, euskarazko ikus-entzunezkoen kontsuma sustatzea eta euskarak pantaien munduan dituen gabeziak azaleratzea, erakundeek pausoak eman ditzaten. Izan ere, urtean zeharreko zinema emanaldien 1% soilik da euskaraz Euskal Herriko zinemetan, streaming plataformetan euskararen presentzia ez da 0,1 iristen. Euskaraz! Pantaiak! Euskaraz! Pantaiak! Euskaraz! Pantaiak! Euskaraz! Hizkuntzarekin lotuta ere asteburu honetan agerraldiak lehenbiziko agertopaketak ospatu ditu Azkoienen. Bertan Nafarroako erdialdeko eta hegoaldeko euskaltzaleak batu dira. Ager eremuan euskararen alde aurrera eraman daitezkeen urratsak finkatzeko. Sandra Urra.
Bai ala da, Nafarroako ager eremuan gaztelania da nagusi, baino badira euskal hiztun eta euskaltzale asko. Nafarroako agerraldia ekimena horretarako jaio zen guztien indarrak batzeko asmoz, eta horregatik agertopaketak aspatu dituzte asteburu honetan azkoienen. Bertan eguneko euskararen erronkak aztertu dituzte, baita etorkizunean eman beharreko pausoak finkatu dituzte. Eta hasieratik bertako ikastola, euskaltegi eta D-ereduak bultzatzeko bideratzen bazen dirua, bai ikusten zen beharra hortik arantzago ere euskalari eusko berri bat emateko eta zonalde horretu euskaltzaleen mugimendua saretzen hasteko. Eta horri agerraldi zena jarri zitzaion orain dela 3 urte eta ekimen praktikoak antolatzen hasi ginen. Eta euskararen bueltakoekin jarraiki, baina kultura arlora salto eginda, jokoteknia bideojokoen 5. edizioa azaroaren 12 ospatuko da Bilboko Harrobia ikastolan. Bizkaiko Foru Aldundiko Azkue Fundazioak eta Game Irauntziak elkarlanean antolatu dute jardunaldia, euskara eta bideoak uztartzea helburu izanik edizio honetan gainera, Euskal Herriko bideojokoen industria jarriko dute erdigunean. Jokoteknia bideojokoen 5. edizioa azaroaren 12 ospatuko da Harrobia ikastolan. Bizkaiko Foru Aldundiko Azkue Fundazioak eta Game Irauntziak elkarlanean antolatu dute jardunaldia. Bideo jokoak euskaraz sortu eta konsumitzeko borondatea izango geunke eta horixe izango litzateke edatu nahiko geunkena. Edizio honetan Euskal Herriko bideojokoen industria jarriko dute erdigunean gainera. Guzti honen atzean bideojokoak egun kultura produktu bezala konsidetzen hasi diren honetan industria bat daukia atzetik, hori ere ezin dugu ahaztu. Horrentzako espazioa zabaltzea, hausnarketarako aukera emotea eta sortu daitekezen sinergiei bide emotea. Bideojokoen industria egongo da erdigunean eta horretarako gainera askotariko gonbidatuak egongo dira. Goizez hainbat hitzaldi egingo dira besteak beste, Ibai Aizpurua bideojoko garatzaileak zer den game bat azalduko du. Eta Ainize Amestoi soinu eta musika sortzaileak bideojokoetako soinu sorkuntzari buruzko aurkezpen bat egingo du. Arratsaldean berriz euskarazko bideojokoak probatzeko aukera egongo da. Aurten gainera jardunaldiak Harrobia ikastolan izango dira. Bideojokoak, sormen industria, kirol lehiaketa eta marketinga Harrobia ikastolaren DNA-aren daude eta horregatik jarduera honetan parte hartuko dugu. Aurrekoetan ez bezala, aurten ez dutela emakume aditurik hizlari bezala izango deitoratu dute antolatzaileek. Berdintasunen aldeko deialdiz egiteko. Saiatu garen arren, zoritxarrez urte honetako jokoteknian ezin dugu emakume euskalduna aditurik topeu. Eta gure txat oso garrantzitsu den arlo bat izen da, bideojokuetan profesionalaki aritzen diren emakume euskaldunak gugaz harremanetan jartzera gonbidatu nahi duguz. Urrengo jardunaldizetan parte hartzeko deialdiz egin ez. Bada, jokotekniako 5. jardunaldietan egun osoko egitaragoa prestatu dute ikasle, zale eta garatzaileak kontaktuan jartzeko aukera emango duenak. Aste arteko kontuak horrela direla iritsi gara albistegiaren bukaerara, lerroburetan azaldu bezala Iker Casanova, Euskal Herria Bilduko legebiltzarkidea izan dugu gaur, magazinean gonbidatu nagusi gisa Bizkaiko ekonomia hizpide. Haren elkarrizketa berreskuratu eta alaxe agurtuko zaituztegu gaur, beraz horren bestez, besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaurrutze dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.satarian ondizan eta bihar arte. Munduan zehar ematen diren giza eskubideen urraketak ikusarazten dituen Ariak zinemaldiaren baitan Afrikaren inguruko eguna landuko dute ostegun honetan.
Urraketen aurrean antolatutako erresistentzia hileku eginez, Indestructibles dokumentala proiektatuko dute Hernanin kulturarteko plaza feministan. Dokumentalean Xabier Aldekoa eta Alfons Rodríguez zuzendariek Afrikako gaztei buruzko bestelako begira bat islatzen dute. Hain justu filmak haurren 5 historio kontatzen ditu, Afrikaren erronken eta lorpenen isla gisa. Behin filma amaitzean 2 zuzendariekin egoteko aukera izango da gaia sakontzeko. Ariak erresistentzia historioen zinemaldirako sarrera doakoa da, beraz animatu eta bertaratu. Egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, horretarako gaurkoan gurekin dugu Iker Casanova, EH Bilduko legebiltzarkidea, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontuak inoizko aurrekonturik handienak bezala aurkeztu dira, zuzen ere gastu sozialera bideratuko direnak. Zein bide jarraituko du Euskal Herria Bilduk hemendik aurrera? Bueno, lehenengoz eta behin eta hortik azizaren moduan horrela aurkeztu dira, baina ez da guztiz erreala. Igual forma aldetik bada kantitaterik handiena, baina inflazioaren efektua kontutan hartzen badugu, aurtengo aurrekontuak eta iazkoak kopuru berbera daukate. Are gehiago, kontutan hartzen badugu urtean zehar aurrekontuak gaurkotu egin dira, diru sarrera berriak egon direla, aurten gastatu dena, dagoeneko gastatu dena, bada urrengo urtean gastatzea aurre ikusten dena baino gehiago. Beraz, alde kuantitatibo horretatik sorpresa gutxi eta arrakasta gutxi. Are gehiago kontutan hartzen badugu diru sarrera bereziak egon direla Europatik, malgutu egin direla gastu arauak eta beraz zorpetxe gaitasuna handiago dela, eta baita ere egoerak eskatzen digula talka politika ekonomikoak aurrekontuetan ere. Beraz, kuantitatiboki oso urrun dago gure beharretatik, fiskalitatean sartu gabe eta diru sarrera berriak indarrean sartzeko aukera aipatu gabe, baina hori importantea da. Eta gero, kuantitatiboki ez badira beste munduko gauzarik, kualitatiboki ere uste dugu oso urrun daudela momentuak eskatzen duen aleginetik eta orientaziotik. Gure ustez aldaketa garai batean gaude, eta ez da soilik EH Bilduk esaten du, Europa mailan eta mundu mailan, nik uste dut egoera harretaz begiratzen duen edonork horrela ere adierazten duela, ziklo aldaketa hontan, uste dugu beste oinarri batzuk jarri behar direla, etorkizun ezberdin bat eraikitzeko, orain etorkizun hori leian dagoelako, eta uste dugu guk defendatzen dugun etorkizuna da, kolektiboan, zerbitzu publikoetan eta jendearen defentsan oinarritutako etorkizun bat. Eta hortarako aurrekontunetan egon beharko ziren ez dauden hainbat elementu, hain zuzen ere zerbitzu publiko horiek indartzeko, ezagupenaren ekonomia indartzeko eta baita ere hori guztia egiteko, baliabide nahikorik izateko, politika fiskal berritu bat izateko. Beraz, lehenengo azterketa eta bigarren azterketa batean esan dezakegu aurrekontu hauek behar denaren oso urrun daudela. Bihartik aurrera, hasiko da erronda, hasiko du erronda, hobeto esan da Azpiazu Ogasun Sailburuak, alderdi politikoekin, babes gehiagoren bila, naiz eta gehiengo osoa duten, komentatu dituzun proposamen guzti horiek pentsatzekoa da mahai gainera eramango dituzuela, uste duzu benetako borondatea egongo dela negoziatzeko? Bueno, deno dakigunez, egoera eta indar harremana da ezagutzen duguna, eta gobernuak gehiengo osoa dauka aurrera ateratzeko aurrekontu hauek. Baina, egia da, EH Bilduren babesa, edo bentsat abstentzioa bilatu nahi badu, mahai gainean jarri beharko dira, funtsezkoa den hainbat gairen inguruan, hausnarketak eta neurri zehatzak. Guk ere badakigu, gobernua dakien moduan gehiengoa badaukatela hori aurrera ateratzeko, eta badakigu gure eragiteko gaitasuna zein den, baina eta guztiz ere ez dugu uste momentu honetan, bentsat gai zentralen inguruan eztabaidatzeko eta keinu eta urratz batzuk eman gabe pasa daitekela aurrekontuen inguruko eztabaida. Beraz bai, guk Azpiazuri helaraziko diogu, gai estrategikoen inguruan egiturazko aldaketa batzuen proposamen bat, eta baita ere berehalako erantzuna emoteko jendea pairatzen ari diren hainbat egoera larrien aurrean neurriak ere proposatuko ditugu. Orduan uztartuko ditugu begirada estrategiko hori,
naizta jakin negoziazio honetan bakarrik oinarria jarri daitezkela aldaketa batzuk norabidea markatzeko eta baita ere berehalako jendea babesteko larrialdiko neurri sorta bat ere proposatuko dugu. Horietako neurrietako bat izan daiteke fiskalitate eredua? Fiskalitatea da, eztabaida hauetan, pasilloan dagoen edo gelan dagoen elefantea, ez? Jaurlaritzak beti esaten du fiskalitatea ez dela eztabaidatzen legebiltzarrean, legez horrela delako, eta eskuduntza aldundien eta batzar nagusitako eskuetan dagoelako, baina azkenean aurrekontuen definizioa, aurrekontuen kuantifikazioa fiskalitatean oinarritzen da, eta uste dugu, lehen aipatzen genuen mundu mailan arroldaketa baten aurrean gaudela, eta fiskalitatea ere eztabaidagai da mundu osoan. Fiskalitateak behar duelako aldaketak garai berrietara egokitzeko eta instituzio publikoi emoteko behar dituzten elementu ekonomikoak jendea babesteko, zerbitzu publikoak indartzeko eta baita ere politika ekonomiko proaktiboak egiteko norabide egoki batean. Beraz, gu bai, fiskalitate inguruan neurriak eskatuko ditugu eta pentsatzen dugu edozein eztabaida aurrekontu eztabaidatik ezin dela atera gai hau. Jaurlaritzak dio ez dela momentua fiskalitateari buruz eztabaidatzeko edo erabakiak hartzeko, baina deflaktazioa bai neurritzat hartu du. Bai, lehen komentatzen genuen moduan, Jaurlaritza beti baloiak despejatzen ditu eta esaten du hezkuntzaz dago bere eskuetan, baina de facto badakigu zein den Euskal Herriko mapa politikoa edo EAEko mapa politikoa, badakigu instituzio guztiak momentu honetan EAJaren kontrolpean daudela eta badakigu ere lidergoa Urkulluna dela eta lehendakarena dela eta zuk ondo esan duzun moduan, hainbat neurri Urkulluk ikusi duenean salmenta politiko edo komunikatibo hona zukala, berak zuzenean iragarri ditu, nolaeteko hezkuntzan banaketa hori alboratuz, ez? Guk orain pentsatzen dugu Jaurlaritza dago gukiola plano ezberdinetan herri honen lidergoa garatzea eta fiskalitatea ez da edo nolako gaia, beraz, uste dugu Jaurlaritza badaukala, juridiko bada ere, ez bada ere, eta azken erabakia beste formulazio batean gauzatu behar bada ere, baina badauka politikoki erantzunkizuna fiskalitatearen inguruan eztabaida lideratzeko. Eta esaten genuen moduan, momentua bada, inoiz baino gehiago, eta eztabaida irekita dago mundu guztian, enpresa handienetekin eskandalagarriak, eliten inguruko, eliten eskuetan aberastasunaren konzentrazioa, gehiengoen pobretzea mundu mailan emoten ari dena, neurri handi batean fiskalitate injusto bat horren atzean dago, paradisu fiskalitatik hasita, esenzio fiskalak, elusio fiskala, presio bajuegia eta bar. Orduan, eztabaida fiskala momentu honetan bolo-bolo dabil toki guztietan eta Euskal Herrian ere egon behar dut derrigorrez. Aberastasunaren banaketa edo beto zen da erosa ahalmenaren galera ez gertatzeko fiskalitatea egon daiteke alde batetik, baina soldaten gaia ere badago mahai gainean, hainbat enpresa ari direlako hitzarmenak negoziatzen eta soldaten gaia, soldaten igoera izaten ari delako negoziazioen puntu beroena. ELA sindikatuak atzokoan txosten bate atera zuen eta zioen, inflazioaren gordinenaren aurretik ere erosa ahalmena galdu dutela Hego Euskal Herriko langileek, hain zuzen ere 14.000 euroko galera 2008tik 2020ko bitartean, zer dago honen atzean? Mundu mailan aberastasunen konzentrazio prozesu bortitza eman da. Azken urteotan eskuina ideologikoki nagusi izan da, garai batean pentsamendu bakarra deitu zena inposatzea lortu zuen, eta horren ondorioz etorri dira bi karrietatik neurri oso atzerako, alde batetik lehen itxegin dugun fiskalitate arloan, aberatze gero eta zer da gutxiago ordaintzen dute, eta zergetan ordaintzen den diru kantitatea mendebaldeko gizartetan, eta mundu osoan orokorrean gero eta txikiagoa da, baina baita ere errentan banaketari dagokionez, soldatei bideratzen zaion zatia gero eta txikiagoa da. Elak eman ditu datu horiek, baina orokorrean barne produktu gordina bere osotasunen hartzen badugu, zati badoa kapitalera, eta beste bat langileentzat, soldaten bidez, eta langileentzako zatia azken urteotan murriztu egin da. Claro, hor egon dira legedi batzuk, patronalen aldekoak espreski egin direnak, eta hor egon da ere patronal bat, babes politiko eduki duena, eskuinaren babesa eduki duena, politika atzerakoia horiek bultzatzeko lehiakortasunaren izenean, eta barrez, orduan argi daukagu, langileei dagokiela lehenengo instantzia batean, baina baita ere instituzioetan, eta arlo politikoan lan egiten dugun guztion
partetik ere hori babestu egin behar da, artikulatzea borroka bat defendatzeko beraien partea, beraien zatia, beraien aberastasuna, sortzen den aberastasunaren zati proporzional eta egokia disfrutatzeko eskubidea, ez? Ikusi dugu azken urteotan hori ez dela gauzatu, eta pentsatzen dugu, borrokaren bidez horri buelta eman beharka zaiola. Hainbat sektoretan izan ere daude mobilizazio eta grebak, KPI-aren araberako soldata igoera hori eskatzeko, esaterako adibide bat besterik ez da Bizkaiko metalgintza, gaurkoan dutelako bilera erabakigarri bat FBen patronalarekin sindikatuek, ez dakite nola eskatu daiteke korapiloa? Bai, badirudi, arratzalde honetan dagoela bilera bat eta horren arabera langileek iragarri dute akordio egonezean berriro ekingo diotela greba jardunaldi batzuk burutzeari ez. Aurreko lan hitzarmena sinatzeko ere Bizkaiko metalean borroka gogorra eta eredugarria burutu zen eta badirudi hori dela euren patua ez, patronala gogor dago arlo honetan eta orokorrean azken urteotan patronalari politikatik eman zaio eskatzen zuen guztia maila guztietan eta arrotuta dago, gotortuta eta gogortuta dago eta horri aurre egiteko pulso bat aktibatu egin da ez, zorionez Bizkaiko metalean bai aurreko negoziazio prozesuan, bai oraingoan artikulatu egin da borroka nahiko zabala, ez daude sindikatu guztiak bateratua, baina guztiak bentsat aldarrikapen antzekoen inguruan artikulatuta daude, eta espero dugu deseagarria izango zen arratzaldean akordio batera heltzea, baina hori ez bada, espero dugu aktibazio eta mobilizazioaren bidez dagokiona eskuratzea, azken finean, zuk ondo esan duzun moduan, inflazioaren efektu zuzena da jendearen pobretzea eta horri ez bazaio buelta emoten efektuak langileok pairatuko ditugu, ez? Alde horretatik, guk instituzioetatik ere saiatu gara, behin eta berriro implikazio politikoa aktibatzea, baina Urkulluren entzuna beti izan da ezezkoa, ez? Bera neutralitate faltzu bat aldarrikatzen du, azkenean kasu honetan neutrala izatea da posizio indartzuena daukanaren alde egitea, hau da patronalen alde egitea, guk eskatzen dugu jaurlaritza aktibo bat, langilei dagokien soldata igoerak aldarrikatzeko, eta baita ere, gure esparruan soldata minimo egokitu bat akordioen bidez, ez bada posible juridikoki, baina bai alden arteko akordioen bidez erdiesteko borondatea eta esfortzua egitea, baina pasibitate horren atzean gure ustez izkutatzen dena da Urkulluren eta EAJaren gobernuaren lerrokatze argi bat patronalen interesekin. Hain zuzen ere bizi dugun inflazio handiaren kausa nagusienetako bate izan daiteke gerraren ondorioak, Ukrainako gerraren ondorioak, bestelako kausa batzuk dauden arren, eta honek ere ez ekarri du mahai gainera berriro ere nola egin trantsizio energetikoa, zineratara bideratu ez aldaketa hori. Euskal Herria Bildutik zein da zuen proposamena? Bueno, gu proposamen integral bat artikulatzen ari gara eta iragarriko dugu datozen asteotan, baina aurreatu daitezke elementu batzuk eta ja dagoeneko gure posizio politikoaren publikoa parte direnak ez. Gure ustez, 3 dira elementu nagusiak transizio energetikoa egiteko, bat nahiko partekatuta dagoeneko gizartean eta mundu mailan eta da energia berriztagarrien aldeko apostua. Gutxi gora bera eta tranpaskorekin, baina gutxi gora bera denok diskursoan bentsat energia berriztagarrien aldeko apostua egiten dugu, baina badu beste bi elementu batzuk hain partekatuak ez direnak agian. Alde batetik energiaren konsumoaren murrizketa, eta argi dago gehiegi gastatzen dugula eta hori ez dela sostenigarria, beraz murriztu egin behar dugu gure energia konsumoa eta hortarako azterketa sakon bat egin behar dugu gure gizarteetan nola erabiltzen dugun energia eta nola egin dezakegun hori dezente murrizteko, eta hirugarrena da energia ekoizteko eta merkaturatzeko sistemaren aldaketa bat ere bat eman behar dela. Gaur sistema oligopolistiko batean murgilduta gaude eta horrek zailtzen du jendearen erabilpena eta erabilpena zentzuzko presio batzuetan. Orduan nik uste dut 3 elementu horiek mahai gainean jarri behar dela. Energia berriztagarriak, kontsumoaren murrizketa eta sortu eta merkaturatzeko
sistema oligopolistiko batetik sistema komunitario batera pasatzeko neurriak. Hor egongo ziren proposamen nagusiak edo idei nagusiak. Erronka ez da makala ez, eta Ukrainako gerrak azaleratu duzen olako menpekotasuna dugun baita ere energiaren alorrean, Euskal Autonomia Erkidegoan kontsumitzen den energiaren gehiengoa kanpotik datorrelako. Bai, eta horrek izpioen arrean jartzen gaitu. Edo egiten dugu apostu propio bat, kontrasanan aurrera egiteko energia berriztagarrien bidez, konsumitzen dugun energiaren zati bat bentsat ekoizteko, edo jarraitzen dugu kateatuta erregai fosilekiko menpekotasun horretan, ez? Eta askotan esaten dugun moduan, konponbide honen garaia pasatu da, krisi baten eta larrialdi egoera baten aurrean gaude, da horrela hitz egiten du espreski, larrialdi klimatiko baten aurrean gaude, eta gainera larrialdi klimatiko orokor horri gehitzen zaio krisi geopolitikoa eta erregai fosilen inguruko gatazka guztiak, ez? Azkenan finean, Ukrainiako gerrak mahai gainean jarri duena da, talka geopolitiko bat, baliabide natural guztiak, ez horiek erregaiak, mugatuak direlako, eta lehia artikulatzen ari da, bloke geopolitiko ezberdinen artean, mugatuak dauden baliabide horien eskuratzeko aukeren inguruan, ez? Orduan, guk uste dugu guk etxeko lanak egin behar ditugula, eta batzutan ez da erreza izango. Sakrifikatu beharko dugulako, zeo zer, lortzeko guk hemen ere energia berriztagarrien ekoizpen minimo bat. Eta ez dugu hitz egiten autosufizientzia energetikoaz, hori oso konplexua izango zelako, gaina lurralde oso txikia eta energiaren konsumo oso altua daukaguelako, gainera lurralde industriala garelako, baina bentsat gure erantzunkizuna da, gure beharren zati importante bat azetzen saiatzea energia berriztagarrien inguruan. Eta hor dago, ez da bida irekita, nola egingo dugun hori kalte txikiena sortzen gure lurraldean, eta nola egingo dugun hori betiko enpresen kontrolpean egon gabe eta energiaren produkzioa eta kontsumoa eta eskuragarritasuna demokratizatzen, ez? Hori da erronka. Horiz energiari dagokionean, baina testuingurua, bizi digun testuinguru historikoa konplexua da, inflazioarekin, aipatu dugu lehen gaien eskazia ere badagoela, gizarte desparekotasunen handitzea besteak beste, arazoak globalak dira. Euskal Herritik horiei aurre egiteko zein modu dago? Nik uste dut, importantea dela asmatzea azterketan, ez? Askotan politikan historiko hitza erabiltzen da eta desgastatzen da eta galtzen du bere benetako esan nahia, baina uste dut une historikoetan gaudela, ez dut uste kapitalismoaren amaieran gaudenik, baina bai, bentsat kapitalismoaren aro baten amaieran, ez? Sovietar Batasunen erorketa sortu zen munduko orden berria ditu zen, globalizazio neoliberala, 30 urteko ziklo bat izan da, eta hori amaitzen ari da, eta begibistan dago, ez dago mundu unipolarra, multipolaritate batera pasatzen ari gara, eta transizio ezberdinak emoten ari dira, gehienak era gatazkatzu batean, transizio energetikoa, transizio teknologiko bat ere bai, transizio geopolitikoa bat, gu mahai gainean jartzen dugu ere, transizio errenten banaketan egiteko beharra. Zer egin behar du, ondo irakurri, ondo ulertzea, transizio horietan beti pulsoak artikulatzen dira, interes kontrajarriak mahai gaineratzen dira, eta alde bakoitzak egin behar du indarra, inteligentziarekin ere bai, idazten ari den etorkizun hori gerturatzeko euren interesetara. Gure kasuan, ezkerreko interesa dira jendearen interesak, ez dira interes pribatuak, ez dira enpresen interesak, orduan guk eragin behar dugu momentu enten publikotasuna eta kolektiboa dena defendatzeko, zerbitzu publikoa defendatzeko, fiskalidade justuagoa defendatzeko, gure planetaren sostenigarritasunarekin bateragarriak diren politika sozioekonomikoak garatzearekin, zaintza arloan ere iraultza bat emoteko, transizio momentu honetan indar gehien egiteko gaitasuna daukana, marrastuko du etorkizun hori bere neurrira, ez? Orduan, deitua gaude, hor partaide izateko, justu politikoaren garaia dela, politika kolektibaren garaia dela, eta erantzukizunez jokatzeko momentua dela. Askok Ukrainako inbasioa dute bizi dugun egoeraren abia puntu, baina ez dirudi, ez? Gerra gelditzaren aldeko diskurtsoak ailentzen ari direnik. Ez, argi dago, alde batetik Ukrainiako gerra arrazoia baino da beste ondorioetako.
gatazka geopolitikoaren ezinezkoa izango zen horrelako gatazka bat duela 10 urte egotea, indar harremana mundu mailan oso ezberdina zelako. Eta momentu hontan eta krisi garai hontan agertzen dira fenomeno berriak, ez? Gramscik beti esaten zuen krisi garaiak zirela zaharra oraindik hiltzen ez zenean, baina berria oraindik jaio gabe zegoenean. Hori zen krisi momentua eta esaten zuen ere momentu honetan monstruak sortzen zirela, ez? Momentu horretan gaude eta erantzunkizunez jokatu behar dugu. Besteak beste, zuk aipatu duzun moduan, lehen gerraren bidez adierazten ziren hainbat konfrontazio batzuk orain gerra bide hartu dezakete eta soilik Ukrainan, ez? Orduan, armagintzan eta belizismoan eta militarismoan oinarritutako nazioarteko harremanen aurrean egotearen arrisku bizia daukagu, beraz, deitua gaude transizio hoien guztien artean, diskurso antibelicista eta bakearen aldeko diskurso bat egiteko oso paradogikoa da momentuaz, batzuk beti aldarrikatu dute bakea teorian, baina orain armagintzan eta armen aldeko diskurso sutsuak mantentzen dituzte, eta beste batzuk bagara bakearen eta negoziazioaren eta elkarrizketaren aldeko deia egiten dugunok, ez? Baina hau ez da gauza puntuala izango, ez da soilik Ukrainari lotutako gauza, baizik eta ziklo historikoaren ezaugarrietako bat izan daiteke, kontrakoa ez badugu defendatzen eta gauzatzen lortzen, ez? Den zuzen ere bizi dugun momentu edo ziklo honetan, geratzen da baikortasunerako tarterik? Bai, hala da, behartuta gaude gainera, ez? Alde batetik esaten nuen moduan, etorkizuna ez dagoelako idatzita, idazteke dago, eta frustrazioa sortzen bada, inhibizioa sortzen bada, eta bakoitza bere etxera baldin badoa, badakigu nortzuk ez duten hori egingo, eta nortzuk interes oso handia dauzkate, partaide esateko eta etorkizun hori eraikitzaile esateko, eta hain zuzen ere dira gehiengoen kontra interesak dauzkatenak, ez? Guk EH Bildutik azken boladan termino bat atera dugu edo jarri dugu mahai gainean, eta da itxaropen aktiboa. Noski, gelditzen zaigu itxaropenerako tartea, esango nuke itxaropenerako beharra, baina itxaropen hori izan behar du aktiboa, eta hau ez da baikortasun abstrakto bat, hau ez da resignazio aldarrikatzea, hau da itxaropena bai, baina itxaropena eraiki dezakegulako denon artean etorkizun hobe bat. Eta itxaropena bada momentu enten konpromisurako deialdi konkretu bat, ez? Eta hori da jendeari eta gizartari trasladatu nahi digun mezua, besteak beste azararen 12an, zuzen ere larun bat honetan, egin edo deitu dugun mobilizazio haundien, ez? Abante, aurrera esan nahi digu jendeari, baina denon artean. Inolaz ere politikatik aldentzen, inolaz ere delegatzen, inolaz ere etxipenean erortzen, baizik eta politikan konpromiso aktiboak sustatzen uste dut, politika onaren garaiak direla. Iker Casanova, EH Bilduko legebiltzarkidea, eskerrik asko beste behin Hamaika Telebistara gerturatzagatik. Eskerrik asko zuei. Hurrengo arte.